Badirudi baina ez da. Kaixo arratsaldeon, ongi etorriak gure beste saio interesgarri hauetako batera. Gaur arratsalde honetan dakagu Iñaki Etxaniz, nire, orain dela urte askotako karrerako laguna, lizentziatua. 2012an amaitu genuen karrera, baina Iñaki jarraitu du lanean. Iñakiri asko gustatzen zitzaion Bilboko gerria, Bilboko burdinezko gerrikoa, baino tesia egin izan zuen Gerra Zibian, ezagutzen duzuen, baino Iñakiren lana izan da herri lanen inguruan, nola langabeziari borroka egiteko edo nolabait jendeari lana emateko, Iñaki zentratua bastante Gerra Zibileko Bigarren Errepublikako garaian, eta hori izan da bere tesiaren gai nagusia. Hala ere, Iñakik sekretua daka, edo ez da sekretua, da gustatzen zaizkiola asko hegazkinak. Eta idatzi izan du liburu bat, deitzen dela Erpiriniz, eta irakurri ezakezuten, edo ez dute erosi. Eta horren inguruan pixkat kontatuko digu, bere modelo guzti. Iñaki dakizi gauza danak. Dakiz ze torlojoak erabiltzen dituzten, ze motore mota, ze urtean egin duten hegazkina, gauza guztiak. Nik pixka galtzen naiz egia esan, baina interesgarria izaten da beti entzutea aizki batek kontatzen dizuna. Así que eskerrik asko etortzeagatik Iñaki, ongi etorria zure etxera. Eta, txalde honetan pixka kontatuko dugu, hori. Zure liburuaren inguruko hitzaldi hau. Lehenik eta behin mila esker guztioi, Oñatik azaldu duen bezala, ni tesia egiten nengoela, nire tesiak herrilanen inguruan hitz egiten zuen, herrilanak aztertzen zituen, eta jada Errepublikako garaia bukatuta, nola herrilan horiek erabiltzen ziren langabeziari aurre egiteko, iritsi nintzen Gerra Zibilaren garaira. Eta bertan, Eusko Jaurlaritzak eta baita ere udaletxeek jarraitzen zuten langabei lana emateko herrilanak promozionatzen. Eta dokumentu horien artean, bat-batean, bazegoen frantsesez, frantziar jatorriko gizon batek idatziriko dokumentu bat, esaten Eusko Jaurlaritzako buruetako bati, mesedez Lamiako eta Sondikako aerodromoetan egiten ari ziren lanak sokoratzeko, eta Laredoko hondartzan lanak egitera mugitzeko, alik eta azkarren. Eta zen, baina, hori izango da gizon hau, azkenean, frantses bat, eta zer nintzen hortik tiro egiten, da, bat-batean ikusi nuen, aurkitu nuen gutun bat, Airpiriniz jartzen zuela, eta hasi nintzen pixkat hori ikertzen. Eta ohartu nintzen Airpirinizela Eusko Jaurlaritzak atzerrian baliabideak eskuratzeko testaferroekin Frantzian sortutako aerolinea bat. Ez da Euskadin sortuko den lehen aerolinea, lehen mundu gerra ostean beste bat ere egon zelako. Eta bi horiek euskurtuta, nahiz eta tesia duela urte asko idatzi nuen, eta orain beste gai batzuetan lan egiten dudan, Oñatek gonbidatuta erabaki nuen interesgarri izan zitekela bi gaioek uztartu, eta Euskal Herrian aeroliniek eta gerrek 20. mendearen lehenean izandako bilakaera hori aztertzea. Lehenengoa hemen duzuen konpainia hau da, baina bere aurrekaria izan zen beste bat. Lehen mundu gerra bukatuta, Miarritzeko kasinoek ikusi zuten arazo bat zegoela berriro ere kasinoietara jentea erakartzeko. Eta 1919an bertan erabaki zuten ideia polita izan zitekela gerran abiazioak bilakaera oparoa izan zuenez eta aireko saldun horiek, saldun bezala identifikatzen ziren pilotu trebe horiek herritarren artean heroi bezala ikusten zirenez, turismoa egitera zihoazen norbanako horiei aire bataioak eskaintzea. Ira horretan, Miarritzeko kasinoetara berriro ere jentea erakartzeko ideiarekin. Eta kasinoetako buruak hasi ziren hegazkinak eskuratzen, jarri ziren Gitner izeneko abiazio militarreko buru ohi batekin harremanetan, eta gizon hau kontratatu zuten Miarritzera joan eta aerolinia hori sortzeko. Estaso bezala ezagutuko da, eta hasiera batean izango ditu bi farman hegazkin. Hegazkin hauek, gerra hegazkinak zirenez, egokitu egiten zituzten, eta egiten zutena zen zabaldu, apur bat zabaldu, armamentuak entzen zitzaien, eta bi bidaiari gehi pilotua eraman zitzazketen. Eta, pixkanaka joan ziren
konpainia hau sortuz, aukeratu zuten farman hegazkina gerra hasieran erabilitako aparatu bat baldin bazan ere, teknologia nahiko ondo garatuta zeukan eta nahiko ondo aurre egiten ziren bai olatuei, baita haize indartsuei baita ere. Eta, hiru farman hegazkin erosita hasi ziren, 1919ko uda horretan, Biarritzera joandako turistei bataio bideiak eskaintzen. 250 frankoren truke, ematen zituzten paseoak, eta aste gutxitan 100 bideiari baino gehiago mugitu zituzten. Baina, turistak ez ziren soilik hegazkinean ibiltzera joaten, baizik eta kasinoan ere apustu egitera. Eta kasinoetako buruak ohartu ziren aerolinia hori denboran zehar mantentzea oso garestia zela. Eta ondorioz, erabaki zuten, abiazio konpainia honek ez zeukalaia da interes nabaririk urrengo udara begira. Hau da, 19 lortu dugu ja jentea erakartzea, ikusi dugu hau hasiera batean oso interesgarria izan dela da jentea gure gana ekartzeko publizitatea egiteko tresna oso interesgarria izan dela, baina urrengo udarako jada jentea berdin etorriko da. Eta Kinderrek, hemen daukagu Kinder, hegazkinetako baten aurrean, ikusi zuen bere negozioa amaituko zela. Eta hasi zen, hor, inguruko beste enpresari batzuekin hitz egiten. Merkatu ganberetara gerturatu zen, hainbat industrietara, eta jarri zen harremanetan Baionako merkatari ganbararekin eta Bilbokoarekin. Eta Bilbon, elkartu zen baita ere, Ramon de la Sotarekin. Zergatik? Donosti, historikoki, Bilbo baina askoz ere politagoa izan da, turista askoz gehiago erakarri ditu, eta ondorioz, Bilbok behar zuen nolabait, bai Miarritzen eta bai Donostian, uda pasatzen zuten goi mailako militar, burgez, enpresari eta funtzionarioak Bilbora gerturatzea zertarako, Sotarekin edo bertako merkataritza ganberako kideekin negozioak egitea. Nola lortu dezakegu norbanakoiek gugana ekartzea? Kotxez mugitu ordez, zergatik ez ditugu hegazkin bitartez mugitzen. Eta hori izan zen, jada 1920tik aurrera, estazok izan zuen bilakaera sortuko dute, Sociedad Franco-Bilbaína eta Transportes Aéreos bezala, eta izango ditu eskala desberdinak. Hegazkinak aterako dira Miarritzetik edo Baionako Parmeko aerodromotik, lur hartuko dute kaso askotan Donostiko portuan baita ere, eta gero Bilbora mugituko dira. Abran hartuko dute lur. 1921ean, Abra bilakatuko da edo onartuko dute Espainian Bizkaiko eta Bilboko itsas aerodromo nagusi gisa. Hau da, ja legez, eta gainera legeak babestuta, hegazkin hauek bertan lur hartzeko aukera izango dute. Hemen jartzen dugu pixkat gutxi gora zenbatekoa zen kapitala, Ginderrek lortzen du norbanako hauek konbentzitzea, lortzen du gainera, jada 21 hasieran kapital hori handitzea, 100.000 frankotik 600.000 frankotara edo 20 frankotara luzatzen da, zergatik. Bere helburua ez delako Bilbon geratzea, baizik eta pixkanaka Santanderrera luzatu, Santanderretik Portugalera, eta gero, garai honetan, imperioen dekadentzia bizi baldin badugu ere, teknologiak ahalbidetzen du, imperioetako koloniekin harreman estuagoak izatea. Frantzia izango da lehena, testuinguru horretan, Estaso edo Franco-Bilbaína aurretik, Frantzian beste bi aerolinea egongo dira, eta aerolinea horiek zeukaten nolabait monopolio, Afrikara egan egiteko monopolio. Ondorioz, Franco-Bilbaína ere saiatuko da, behin Portugaleko lurretara iritsita, Portugaletik Afrikara salto egiten. Zer gertatzen da? Presioa jaisteko, bidaia presioa jaisteko, 250 franko bidai oso labur baterako oso garestia da, behar dutela Frantziako gobernuaren diru laguntza bat. 250 franko Baionatik Bilbora, eskalak barne, 200 kilometro, Santanderrera arte luzatzen denean, eta 3 orduko denbora tartea, eta joan etorria 425 frankotan. Baina, gobernuak diru laguntza ematen baldin badugu, jaitsi dezakegu prezioa 100 frankotara. Are gehiago, lortzen baldin badugu gainera bidaiariak izatea komertzialak, enpresa gizonak,
150%ko deskontu egin aldi ezagileku, zergatik azkenean diru hori beste bide batzuk bitartez berreskuratuko duelako merkataritza ganberak. Bai? Ondorioz, diru laguntza hauek izango dira funtsezkoak, baina Frantziar gobernuak ez du soilik lortu nahi diru laguntza hauen bitartez, aerolinea hauen garapena, baita hegazkinak ekoizten dituzten industriena baita ere. Ondorioz, diru laguntza hauek ez du kiloturik zeuden, erabiltzen zen hegazkinera. Bai, hau da, ezin zitekeen hegazkin oso zaharrik erabili, bai, hegazkin gero eta modernoagoa, orduan eta diru laguntza handiagoa, eta hegazkina zaharkitua zegoela kontsidatzen zenean, diru laguntza kentzen zitzaion. 21ean, Bilbainak egiten duena da, 9 Terrier Levy hegazkin erosten ditu, zertarako. Espantsio horrekin aurrera egiteko. Bai, hemen daukagu goietako bat, ikusten dugu eraldaketa batzuk egin zaizkiola, metrailadoreak kendu diote, hemen joango lirateke bi bidaiariak, pixkatatzerago beste zulo bat zeukan, bai, eta zulo horretan posta eramaten zuten, hau da korreoa, bizaku korreo eraman zitzazketen, eta horretan ere aeroliniak lortzen zuen bestelako diru sarrera batzuk eskuratzea. 9 Terrier Levy hegazkin eta 3 Farman F-40 hegazkin izango dituzte. Zer gertatzen da? Terrier Levy hegazkinak arazo ugari izango dituztela, kontsumo bajuagoa zeukaten, baina horrek esan nahi du motorra beti justoago dabilela. Bai, hau da, beti ibili bar zen bere maximoetan, eta horrek higadura izugarria sortzen zuen motor horretan. Ondorioz, aberia ugari gertatzen ziren, eta gainera farmenetako batek istripu bat izan zuen. Baita ere, 1921 horretan. Pilotua oso larri suertatu zen, eta bi bidaiariak hilik suertatu ziren. Bai, hortik aurrera, konpainia hasiko da publizitate txarra izaten, eta ordura arte interesgarria edo abentura txiki bezala ikusten zuten norbanakoetako askok, erabakiko dute da egan ez egitea, bai, konpainia honekin. Hegazkinak batetik erosi dituenak ez dira oso egokiak, bestetik konpainia fama txarra hartzen hasi da, eta planteatutako 250 regalitatik burutuko dituzte soilik udako denboraldi horretan 129, hau da, planteatutakoen 149, bai, 22.000 kilometro, baina, pentsatzen zutena, baina askoz ere gutxiago. Parmen, Baionan aerodromo bat erosten dute, espantsio hori begira, azten dira hegazkin berriak begiratzen, baina bidaiarien erorketa horren aurrean, eta gainera Frantziako gobernuaren politikaren aurrean, pixkanaka ordura arte aerolinia babestu duten norbanakoak hasiko dira bertatik aldentzen. Bai, esango dute, bueno, ez dugu hegazkin berri gehiago erosteko baliagide gehiago zuzendu nahi honetara, eta ondorioz, bueno, hemen hau seguru ezagutzen duzuela, ez da? Donostiko portuko argazki bat, hor daukagu konpainiaren hegazkinetako bat, bere geldialditako batean, hemen askoz ere garbiago ikusten dugu non zijoan pilotua eta non bidaiariak, bai, parabrisa bat jarri diote. Itxartxoan, olatuak zeudenean, despegatzean, nahiko desoroso bat zelako bertan joatea, eta hor guztiak begietara urpegira salto egiten zuelako. Eta, bueno, orduan batetik istripu horrek bidaiariak usatuko ditu, bestetik erositako 9 hegazkinoik ez dira egokiak izango, eta Frantziako gobernua egongo da oso tematurik Terrier Levy hegazkinak erabiltzea eskatzen, edo bestelako hegazkinak erosteko eskatzen. Ginderrek esango die farmanak askoz ere eraginkorragoak direla, egia dela sarkiturik gaudela, baina izurrute gutxiago dituztela, eta mesedez urte bat gehiago luzatzeko hegazkin hauetako emaniko diru laguntza, baina Frantziako gobernuak ez du onartzen. Bai, eta testuinguru horretan, behin jada udako denboraldia bukatuta, erabakitzen dute urrira arte konpainiaren hegaldiekin jarraitzea, baina urria amaieran jada hasten dira hau desmantelatzen. Bai, hau da, azkenengo hegaldiak urutzen dira eta hegazkinak saltzen dira. Urrengo urtera begira, Gindner saiatzen da komertzio ganberak berriro ere konbentzitzen, abeirekin harremanetan jartzen, baina ez du lortuko hauek erakartzea. Bai, zergatik? Azkenean mugitutako bidaiariko purua oso baxua delako konpainia bat mantentzea justifikatzeko. Eta konpainiaren amaiera izango da. Bai, beste testuinguru batean edo urte batzuk beranduago, teknologia apur bat garatuagoarekin eta bestelako diru laguntzekin, beste konpainia batzuk egin zuten bezala, baliteke, bai, bere linea Portugalera arateño luzatzea eta bertatik Azoretara edo
Afrikara, baina zirkustantzia kumulo horrek eraman zuen 21. garren urtearen amaieran aerolinea hau bere desagerpenera, alegia. Eta horrek lagatzen gaitu hainbat urtez konpainiari gabe. Egia da, Iberia, bai, bilbotar batek sortuko duela baita ere, baina izaera nazionalagoa izango du, eta gainera oso denbora gutxiren baitan, Riberaren diktaduraren baitan, pasako da estatuaren kontrolpean egotera. Bai, Espainian sortuko diren beste aerolinea guztiekin batera, baita Bigarren Errepublikan ere. Beste gerra bat piztuko da, eta kasu honetan Euskadiko autoritateek izango dute esku hartze zuzena aerolinea honen sorreran. Bai, Irpiriniz, baita ere izen frantziarra duena, baina kasu honetan Frantzian sortzea ez du loturik egongo da gerrako egoerarekin. Zergatik? Ziur, gerra zibila hitz egin edo entzun duzuela, eta badakizue guztiok zer den ez esku hartzearen komitea, el komite de no intervención. Zer uste duzue eragin zuela horrek? Edo sondori izan zituen horrek Espainiako eta Euskadiko gobernuen baliabide eskurapenean. Ezin zezaketen hegazkinik erosi, edo aerolinearik martxan jarri, bai? Testu inguru horretan zergatik, ez esku hartzearen komite horrek, edo batzorde horrek, laguntza hori, Espainiara iristea, teknologia hori, Euskal Herriera, Espainiara iristea, saiestuko lukeelako. Eta ondorioz, behin ja Gipuzkoako emuga galduta, tropa nazionalak Gipuzkoan barrena zabaltzen ari direla, Eibar, Elgeta, Ermua inguruko baiera horretan frentea egonkortuta, eta 16ko urrian onartzen da lehen Eusko Jaurlaritza. Bai, baina Eusko Jaurlaritza hori dago kapsula batean bezala. Gainontzeko, iparraldeko, errepublikan aldeko lurrekin, errepublikako beste lurraldetatik isolatuta. Eta arazoak dituzte, adibidez, likidezia izateko, Espainia Errepublikarreko beste enpresekin korrespondentzia izateko, teknologia eskuratzeko, eta ohartzen dira blokeo hori apurtzeko funtsezkoa zaiela aerolinia bat sortzea. Bai? Gutun hauek nahiko ezagunak dira, gutun hauetako asko guregana, gugaino iritsi direlako, bai? Kontserbatzen dira eta filatelia erakusketa askotan ikusi ditzakegu, ikusten dugu hegazkinez, por avion, eta Gobierno de Euskadi, Zetagaz, bai, hau da lehen Eusko Jaurlaritzak sorturiko sobre postal bat izango balitz bezala. Hau, estankoetan eta bestelako erakundetan saltzen zuten, eta lortzen zena zen honen bitartez, bai, blokeo hori apurtzea. Blokeo hori apurtzeko sortuko dute Airpiriniz, baina hasiera batean Airpirinizek izango du bestelako izen bat. Zergatik? Basiko da, Aircote d'Argent bezala, baina behar dute Frantziako aire ministroren baimena. Bai, Frantzian ere Frente Popularreko gobernu bat, gobernu horrek ere Frantzia barnean arazo izugarriak ditu eskuin muturrarekin, bai, eta ondorioz beldur dira ministroak ez eta ez esku hartzearen komitean aurkako ikuspegi argi bat duen, beldur dira aerolinia hau onartzeak ministroaren gabinetean ondorioak izango ote dituen. Eta esaten diete mesedez izena aldatzeko, zergatik txistea oso erraza delako, kot eta beste izen bat asmatzeko. Bai, eta bueno, Pirineoak igaro behar dituenez, naiz eta itsasoz mugitzen den, bai, Pirineo horietan da tropa nazionalak gaudelako, itsasoan paralola bat egiten du, eta horrela nazionalen hegazkinak eta armamentua ekiditen dute, pasatuko da aerolinia hau Airpiriniz bezala ezagutzera, bai. Prozesua oso motela izango da. Urrian Eusko Jaurlaritza sortzen da, azaro eta abenduan hasiko dirila mugimendua garatzen, baina 37ko otsaila eta martxora arte oraindik egongo dira Pierrecoten gabinetearekin eta Frantziako gobernuarekin ikamika aerolinia hau onartu dezan. Guk onartu nahi dugu, baina ulertu guk ere baditugu barne arazoak, Frantzian ere eskuin muturra oso indartsua da, ez esku hartzearen aldeko komitea ere hor dago, eta bueno, horrek eramaten du Airpiriniz eta Airpirinizen atzean dauden norbanakoak, Alfonso Irala besteak beste, maniobra bereziak egitera. Bai, hau da, Eusko Jaurlaritzaren menpeko bi pertsona baldin badira ere hasiera batean konpainia hau abian jarri behar dutenak, azkenean arazoak saihesteko geratzen da testaferro batzuen esku. Bai, Frantziar jatorriko bi hiritarren esku, zergatik era horretan konpainia horrek badirudielako Frantziar konpainia legal bat dela eta ez dela geratzen Espainiar autoritateen edo Eusko Jaurlaritzako gobernuaren esku.
Bueno, hilabeteak pasatzen dira, Frantzian hegazkinak lortzeko arazo ugari dituzte, eta azkenean iristen dira Airspeed konpainiarekin akordio batera, bai? Airspeed Envoy, irua, da Britainia Handian Airspeed konpainiak sorturiko hegazkin bat, oraindik hegazkinaren gehiengoa egurrez eta oihalez eraikia dago, bai, baina Frantziar ernautekin edo beste hegazkin batzuekin gertatzen zen bezala, hegazkin hau da serian ekoizten zen. Hau da, eskaria egin eta 3 astetan hegazkin bat jaso zen ezaken garairako oso azkarra zen zerbait. Eta gainera Renaultek, zuen ere eskuin muturrarekin, bai, harreman berezia, eta ondorioz, ikusi duten ezinezkoa zela Frantzian hegazkinak lortzea, eta jaso behar zituztela, edo eskuletu behar zituztela, kanpo, Britainiar enpresoni erosten dizkiote, eta erosiko dituzte 6 hegazkin. Bueno, hasiera batean, martxoaren hasierarako hegaldiak daude planteatuta, eta lortzen dute Frantzian, bizitza oso berezia izan duen pilotu bat, bai? Leopold Galli izango da Airpirinesentzat lan egingo duen pilotua, bere bizitza da Antoine de Saint-Exupéryren oso antzekoa, bai? Bera ere Argelian ibiliko da, istripu bat izango du, geratuko da basamortu erdian hor gau eta egun, pare bat, eta azkenean beste posta hegazkin batek kasualitatez zerbait txuria ikusi eta lur hartu eta jasoko du. Hau da, bere bizitza guztian zehar izango ditu istripu pilo bat, baina guztietik honez aterako da. Airpirinesentzat lan egiten ere istripu larri bat izango du, eta behin, Bigarren Mundu Gerra bukatuta, Bigarren Mundu Gerran zehar erresistentziarentzat lan egingo du, Alemaniarrentzat hegazkinak probatuz, eta hegazkinek probatzen dituen bitartean, joango da argazkik ateratzen erresistentziari, objektiboak pasatzeko. Gerra bukatuta, hegazkin bat probatzen dagoela, Landelok bat probatzen dagoela, hegazkinak hegal bat galduko du eta jausiko da. Berarekin batera hegazkinean doazen pilotu eta ingeniero guztiak hilko dira, baina bera onik aterako da baita ere. Eta hilko da azkenean, 93 urterekin, 30 urterekin, bizitza oso luze bat izan ostean. Gizon hau iristen da Airspeeden konpainiara, eta Airspeedeko konpainian hegazkinea probatzen dagoela, egan egin aurretiko proba guztia begiratzen dagoela, flapak ondo daudela, motorrak ondo erantzuten duela, langiletako bat gerturatzen zaio korrika eta telegrama bat ematen dio. Foreign Officeko telegrama bat, eta esaten dio, norbaitek salaketa bat jarri duela, eta salaketa horren ondorioz ezin dezakela hegazkina atera, ezin dezakela hegazkinarekin egan egin. Zergatik salaketa horretan, esaten detelako, hegazkin hori errealitatean Espainiara doala. Hau da, gerran dagoen herrialde batera. Joan behar dira Frantziako testaferro hauek, abokatu pare batekin batera, Airspeeden konpainiara, Airspeedeko konpainiako jabeak eta Foreign Officeko langileak, eta bulegoko bestelako pertsonala konbentzitzera hori ez dela horrela, eta legez Airpirineis konpainia frantses bat dela adieraztera. Azkenean, lortzen dute jada konpainiarekin aurrera egitea, eta hasten dira egan egiten 36ak aurrera egina ahala. Jarraitzen dute gutxi gora bera lehen hegaldi horretatik, maiatzean hasten den lehen hegaldi horretatik, maiatzaren 16 arte egan egiten Lamiako eta Sondikako aerodromoetara. Baina, hegaldietako batean, bomba bat, da Leopold Galli, jausten da hegazkinak gordatzen diren lekutik oso gertu. Eta erabakitzen dute momentu horretan, Lamiako eta Sondikako aerodromoak baztertu, frontea gero eta gertuago dagoelako, eta Laredoko hondartza erabiltzen hastea hegazkin hauek lur hartu dezaten. Bardaketak gero eta ugariagoak ziren, eta ezin zezaketen bermatu hegazkinak ondo lur hartuko zuenik, eta berriro ere aireratu behar zuenean, aerodromoa egoera honean egongo zela. Horiek egiteko aldentzen dira frontetik, eta hori izango litzateke gutxi gora bera nik aurkitu nuen dokumentua. Augusto Amestoik, hau da, Astigarrabiari idazten dion dokumentu bat, Joan Astigarrabiaren inguruan daudenei, esanez, mesedez, lan horiek zokoratu, Tomas Bilbao eta beste batzuei, eta mesedez, Laredoko hondartza hori egonkortzera, prestatzera mugitzeko. Hau da Airpirineisen biletea, printzipioz mundu guztiak biletea erosi behar zuen, zergatik. Era horretan, konpainia legal bezala agertzen zelako. Eusko Jaurlaritzak ere erabiltzen zuen, arma saltzaileak, arma trafikanteak, mugitzeko, bere pertsonala
atera eta sartzeko, Valentziara, Madrilera edo Bartzelonara joan baldin bada, edo Europako beste hiri batzuetara, gero konpainiarekin sartzen zen, baina beti biletea ordainduta. Zergatik, hori funtsezkoa zelako konpainiaren independentzia bermatzeko, gutxienez, legearen aurrean. Eta, iristen gara, Galiren istripura. Galiren istripua gertatu zen, maiatzaren 26an, eta eguna beti bezala joan zen, gutxi gora bera goizeko 10 ziren, hegazkina atera zenean Baionako Aerodromotik, beti bezala parabola izugarri bat egin zuen, eta jada Bizkaiako kostara gerturatu ala joan zen, Sopelanatik, kosta ja jarraituz, Laridorantz gerturatzen. Baina topo egin zuen italiar eiza hegazkinekin. Eta eiza hegazkin hauek jarraitu zuten hegazkina, Fiat hegazkin hauek askoz ere azkarragoak ziren, askoz ere hegazkin sendoagoak ziren, eta Gali oso pilotu trebea izanik ere, jaitsi zen berehala, guretik oso gertu eta oso altura baxuen mantendu zen, baina jarraitu zuten metraiatzen, eta lur hartu behar izan zuen Sopelako Zalduendo goikoa baserriaren parean. Hemen ikusten dugu garaiko ertzaina hilatua, hau da motorrean zebiltzen ertzaina, hegazkina nola geratu den, apurtu da erditik, eta pilotua atera zen zaurituta. Bidaiarietako batek klabikula apurtu zuen, eta askok zituzten kristalak eragindako zauriak, baina ez ziren benetan zauri oso larriak izan. Gertatzen dena da, behin hori gertatuta, Galik esan zuela, ez zuela berriro egan egingo baldintza horietan. Eta topatu behar izan zen beste pilotu bat. Beste argazki bat, ikusten da nola geratu den hegazkina, guztiz txikituta, eta, irpiriniz pasako da, hegazkin bat gutxiago izatera, motorrekin ere arazo pilo bat izango dituzte, motorrak izugarri berotzen zirelako, azkenean, bidaia ahalik eta gehien murrizteko abiadura maksimoetan mugitzen ziren, eta jarri beharko dizkiete beste hegazkinei radiadore handiagoak. Horrek eragingo du, Airpirinezeko flota egotea denbora guztia motorrak aldatzen. Hau da, abiazioa nahiko ohikoa da, baina kasu honetan zen are bortitzagoa, motorren rotazioa. Denbora guztia, hegazkinetakoren bat, martxan izatea bilatzeko. Hau izango da ondorengo pilotua, Abel Gidez, gerraren hasieran kontrabandoz Espainiar Errepublikari eiza hegazkinak ekarriko dizkio, eta ondorioz Galiren ñatuak eta ezagutuko dute eta jarriko dira berarekin harremanetan Airpirinezentzat egan egiten jarraitu dezan. Gerrak aurrera egiten du eta azkenean gertatu behar dena. Ekainaren 19an Bilbo lortzen da eta Airpirinezek printzipioz bere zentzua galtzen du, baina behin Bilbo erorita fronte horrek jarraitzen du aurrera eta gerturatzen da Asturiasera. Eta testuinguru horretan Abel Gidez eta beste pilotu bat deituak izango dira Eusko Jaurlaritzaren bitartez, Airpirinezen bi hegazkinekin Errepublikarentzat txarter hegaldiak burutzeko. Zertarako materiala eta pertsonala Asturiasera eraman ahal izateko. Izango du egun horietako batean topaketa bat, Messerschmitt BF 109 hegazkinekin, eta 25 minutuz airean mantenduko baldin bada ere, azkenean lurrera botako dute eta bertan hilik suertatuko da. Hau da, deiaren zazpian, hilik gertatuko da, Abel Gidezen hilarria, hor Gijonen lurperatuko dute, eta honekin Airpirinez jada ia iritsiko da bere amaierara. 37an oraindik jarraituko du zerbitzuak eskaintzen, baina kasu honetan jada Eusko Jaurlaritzak Kataluniara mugitzen, Errepublika gero eta baliabide gutxiagorekin eta eremu txikiagoarekin, hasiko da Frantzia, Valentzia, eta Katalunia lotzeko hegaldiak burutzen. Ez dauko horretarako baimenik eta Frantziar gobernuari gero eta zailagoa egingo zaio Airpirinezen existentzia justifikatzea. Eta azkenean, Erdiazerre baimenak kenduko diote. Hortik aurrera, Airpirinezik ez du egan egingo. Eta horrekin nolabait bukatuko da historioa. Baina, bada, historio honetan
bitxia den beste elementu bat. Bai, goratzen duzu salduen goikoaren aurrean hegazkinak lur hartu zuela esan dudala? Bueno, hor bada beste elementu bitxi bat. Irakurri duzu Gerra Zibilaren inguruan, Mikhail Koltxov, Diario de una guerra. Bueno, Mikhail Koltxov zen Pravda aldizkari sovietarreko korrespontxala Espainian. Baina askorentzat, Mikhail Koltxov baita ere zen Stalinen gizona. Bai, Espainiar Gerra Zibilean. Bueno, Gerra Zibilaren amaieran, Sovietar Batasunera deitua izango da, Stalinek kartzelaratu egingo du, eta 52an fusilatua edo kartzelan hilik suertatuko da. Ez dago oso argi, bai, zer gertatzen den berarekin, badakigu 52an hilko dela, baina Gerra Zibilean Pravda aldizkariarentzat idaztearekin batera, bere jakintza militarra kontuan izanik, asesore edo informazio lanetan ibili zen baita ere. Istripu hau gertatu zen egunean, Koltxov iristekoa zen Airpirinizen bulegora, Baionara. Baina zoriak eragin zuen, jada hegazkina atera eta ordu erdi, ordu batera iristea. Ondorioz, uste da, horrela irakurri dudalako eta badirelako beste hainbat pasarte bitxi, nazionalek bazekitela Koltxov hegazkinean zijoala eta bera botatzeko saiakera bat izan zela hori. Pare bat aldiz libratuko dela horretan, Gidezek idatzen duen hegazkinetako bat ere jauziko da, laderoetik atera eta berehala, eta badirudin horbaitek azukrea jarri zuela motorretako batean. Hegazkin horretan ere, Koltxov joan behar zen, baina hegazkin hori ere, atera zen bera gabe. Baita ere zen trikimailu bat, bere iristen zen beti liko guztietara berandu, zergatik, pasekilako, interesgarria zen norbait zela nazionalentzat. Eta, hau izan da aurkezpena, espero gustatu izana, orain galderarik balin baduzue, galdetu inolako arazo gabe. Norbaitek hitza eskatu nahi badu, altxatu eskua eta hurbilduko dizuegu mikrofonoa. Itxoin mikrofona hurbildu arte, grabatzen ari gara bideoan eta horrela entzun alzaituztegu hobeto. Orduan ez dakite galderai dagoen edo komentarioen bat. Mikrofonari daukagu? Ez? Mikrofonari daukagu? Ez dakit. Mikrofoni daukagu? Karri. Hortako bat. Bueno. Itxin. Bale. Hor dago. Bale. Karri. Berari. Beraka. Eskerrik asko, Amparo. Kaixo, arratsaldeon. Ni bakarrik galdetzeko hasieran hidrobioia zen. Eta halako batean pasaindia kurpildunara. Hori noiz gertatzea eta ordu arte Donostian ez zegoen aeroportuik, noski. Baina Bilbon esan duzu bi zeudela, nolabait aerodromo edo olako zerbait. Hori zertako zeuden ordu arte bintzat, ezakit. Hasiko gara nahi baduzu, pixkat hidrohegazkinen historiarekin. Hidrohegazkinek daukate boom antzeko bat 20. hamarkadan, lehen mundu gerran izan dutelako, hegazkin horiek nahiko egokiak suertatu dira behin gerra bukatuta bestelako jarduetara egokitzeko, batez ere posta zerbitzuetarako koloniekin. Kolonia horiek askotan ez dute azpiegitura egokirik, metropoliak ere ez du beraietan larrekin inbertitu nahi, eta gainera hegazkin hauek ahalbidetzen dizute itsasoan, ibai zabaletan urrartu, gasolina kargatu, berrezko konponketak egin, eta egiten jarraitzeko. 20. hamarkadan egiten dira raid ugari mundu guztian barrena, eta kasu ginetan hidrohegazkinak erabiliko dituzte. Pixkanaka teknologia joango da hobera egiten, eta hasiko gara baita ere abiazioaren erabilgarritasun hori gero eta gehiago antzematen. Eta pasako gara hidrohegazkinetatik, jada lurreko pistak erabiltzen dituzten hegazkinetara zergatik, mantentzea errazagoa delako. Azkenean, zuk hidrohegazkin bat eraikitzen duzunean, behar duzu estankoa izatea, ezin duzu zulorik izan. Kontsumo altuagoa da, zergatik hegazkinen fuselaje hori metalikoa delako.
Mani badugu distantzia edo hegazkin horiek garaiko teknologiarekin betetzen duten distantzia handitu, behar dugu arinagoak izatea. Bai, eta orduan kasu horietan, askotan, altzairuzko hodi eta tela erabiltzen ditugu hegazkin horiek libianoagoak edo arinagoak izateko. Baina teknologia aldaketa horrek ahalbidetuko du duraluminioa, aluminio arina, pixkanaka ere integratzen joatea abiazio horretan. Aerodromoak Donostian, Sociedad Franco Bilbainak erabiliko du Kontxako baia eta portua bera. Portuan sartzeko osta ibiltzen dira, batzuetan, kolperen bat eman zioten behin ere galarekin, hor zarreran, da, hegazkinak garatu zen kristo bat eginda, zaten dan bezala. Beste hegazkin batek ere izan zuen istripu bat olatuekin da joan zen hormaren kontra. Eta polo zelaia hasiko dira edo hipodromoa erabiltzen baita ere aerodromo bezala. Ez horren beste aireportu bezala, baizik eta garai horretan zirkoak ere hegazkinak erabiltzen hasiko dira, pentsa gerra bukatuta oso merkea izango dela hegazkin sarkitu horietako bat erabiltzea, pilotu horietako askok biziraun dutenak. Lehen mundu gerrako pilotu baten biziraupena 2 aste 3 astetakoa izaten zen, baina ziren erdiaroko saldunak bezala, nobleak eta bestelako pertsonak fidatzen ziren kasu askotan lan hori egiten. Gerrak aurrera egin ahala, horiek desagertuko dira eta arruntagoak diren horbarakoak ere iritsiko dira pilotu izatera, eta horiek, gerra bukatuta, xoxak eskuratu nahi dituzte. Eta hasiko dira zirko hauetan lan egiten. Orduan, hipodromoan, hainbat espektakulu egingo dituzte, 20. hamarkadan zehar, hegazkin horiekin frantziarren bat, eta, etorriko dira, bere hegazkinarekin raita egiten dagoela, egingo du exhibizio bat, eta abar. Eta, pixkanaka, hori ere erabiliko da, bezala. Bizkaian, gauza bera, Lamiokoko polo zelaia erabiliko dute, gaur egun Leioaren behaldean, justo Leioa eta Getxoren arteko mugan, hor zegoen polo zelai bat, da polo zelai hori hasiko dira erabiltzen aerodromo bezala. Baina gertatzen dena da oso leku txikia izango dela eta hegazkinek osta libratzen dituztela inguruan dagoen kristal edo beira fabrika baten tximiniak. Airpirinizek hortik egan egiten zuenean, adibidez Leopoldo Galdik esaten zuen, ekipaia erdira murriztu behar zela. Despegetako batean, pasaberzen zen bitximiniren artean, hegazkinak ez zuelako potentzia nahikorik egun horretan, motorra ez zegoelako garbi edo dena delakoa, eta ia tximinetako bat jan zuelako. Eta hori izango da pixkanaka, ja, Errepublikaren amaieran, herri lan horien baitan, egongo dira inguru desberdinak bilatzen, Getxoko argi, errota edo itxas argi zaharra dagoen inguru horretan proiektatuko da hasiera batean, gero mugituko dute berriro sondikara, eta azkenean sondikan eraikiko dute aerodromo oso mugatu bat, gero ja Frankoren garaian, 50. hamarkadan aireportu bilakatuko dena. Baina, Europan, Bigarren Mundu Gerra hori izango da bultzatzaile nagusia, Espainiar estatuan gerra zibil horiek autarkiarekin batera izango du eragin nahiko negatiboa. Abiazioaren zabalkunde hori mugatuko du noiz arte. Espainia nazioarte ireki eta turismoarentzat ingurune garrantzitsu bilakatzen den arte. Eta gainera testu inguru horretan mugitzen ari gara abiazio helizeekin mugitutako hegazkinetatik reakzio hegazkinetara, baina oraindik kontsumo altuarekin. Eta Kanaria uharteak eta Espainiar hainbat aireportu bilakatuko dira eskalabideetako gune garrantzitsu. Hori izango litzateke pixkat bilakaera. Esan dezaket gauza bat. Bai. Zure galderari ez erantzuten, porque Iñaki erantzu ditzu perfectamente, baina interesgarria da nola, Bigarren Mundu Gerraren garapenarekin, nik ez dakit honen inguruan pilo bat, baina badakit zeo zer eta da, badirudi lurrean, hori Iñakik azaldu diguna, lurreratzea errazagoa da uretan itea baino, baina, klaro, abantaila zein da gerra garaian, ez duzula eraiki behar lurreko aerodromorik. Orduan, klaro, aeroliniak, justo Bigarren Mundu Gerra amaitzear dagola, oso interesgarria da, interesatzen bazaizu, begiratu ezazu, porque internetean bilatu ditzazkezu ze diseinuak egiten zituzten, eta egiten dira erraldoiak diran, baina, Iñakik erakutsi dizkigunak dira moskito batzuk. Hauek ziren, baina izugarriak, gaur egungo hegazkinen tamaina baina handiagoak. Eta dira nola itxasuntzi
Eta hori, hegazkinak aldi berean, eta esate dizut, batzuk dira ikaragarri handiak. Baina, klaro, badirudi, pues, suposatzen dut, ikusiko dutela aerolineak, hori, agian, arazo pilo bat azkazula, osea, uretan zera, lurreratze, osea, uretan zera, aparkatzea, eta ordea besteak, erraztasun batzuk izango ditula, eta baita ere, estatu batuarrak eta, nola, herrialde diferenteak sortu behar dituzte pista pilo bat berriak dianak, horiek bai, nolabait laguntzen dute aerolinia horiek tipo 40ko hamarkadatik aurrera despegatzen. Baina interesgarria da justo gerra maitzear nola dauden proiektu oso handiak erabat ikaragarriak diren diseinuekin eta holan. Batzuk ez dira gertatzen eta beste batzuk, diseinu batzuk bai gertatzen dira. Eta gomendatzen dizut, interesat baldin bakazu, begiratzea ze tamaina zekaten zera horiek. Eta dira aerolinea komertzialak, osea, erabat zibilak. Baina oso diseinu interesgarriak. Bai, beste eskala baten. Eskabek dira... Zepelinak edo... Bueno, horiek handiagoak dira, baina Iñakik erakutsi dizkigunak, eske horiek dira 1920ko hamarkadakoak. 20 urte ondoren, asko garatu da aireko diseinuak eta motoreak eta oso potenteak dira, eta egiten dituzten gauzak dira izugarri erraldoiak. Bueno, hau dauko dela aprotxatu. Ez, hemengo egualdia oso zatarra da. Zirimiria eta zera, nola... Problema asko izango zituzten egualdiakin, ez? Bai, bueno. Eta dana bolo bisuala zen, ez? Etzen instrumentoz. Bueno, brujula erabiltzen dute, kartografia daukate, lainoa dagoenean, edo belainoa dagoenean, zigatzen dira jaisten laino horren azpitik erreferentzia puntuak hartzeko, bai? Orduan, beti daukate itxasargiren bat, lurmuturren bat, elementuren bat laguntzen dituena iristen. Bigarren Mundu Gerrak aurrera eginda, baina radio kompas edo radio brujula jarriko da indarrean, orduan horrek ja referentziak emango dizkizu, radio referentziak eta gutxi gora bera, hobeto jakingo duzu nun mugitzen zaren. Airprinceko hegazkinek naiz eta airspiten boiak ez zeukan seriez, irratia zeukaten. Zertarako, meteorologiaren berri izateko, zondikan oso txarra dago, emaizuk beste buelta bat edo itzuli zaitez, edo ez pasatu, nazionalak horti dabiltza, bueltatu zaitez, horrelako informazio pasatzeko. Eta Parmeko aireportutik, erreporteak pasatzen zizkioten eguraldiaren inguruan, eta baita gerraren egoeraren inguruan. Franco Bilbainaren testu inguruan ez, hegazkin horiek gainera nahiko baixu egan egiten zuten, orduan horre referentziak errazagoak ziren, da gainera oso guralitxarra baldin bat zegoen, bidaiariak ere ziren agertzen, ez zelako behar bat, kasi hobi bat zen edo esperientzia bat. Orduan, hor errazago justifikatu zitekeen egan ez egitea. Bueno, galdera gehiagorik edo komentarioren bat egin nahi zute. Agian hemen utziko dugu, eskerrik asko Iñaki etortzeagatik eta zuei bai espero dut disfrutatu izana. Eta beste baten ikusiko gea. Venga, ondo ibili. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ahí está.